gaurkoan nahiko afari. Mai buelta hontan dago, entzulea adi. Ta ni kanpora joan naiz baina, soinuak ziren nabari. Txalo bero bat jo beharko zaio, zamartzeko koroari. Goizetikan hemen gaude, etorriak gainaldera, itzaldiak denak entzun, denak batetik bertzera. Sartu izan gara gaisak honetan, guaralarren ertzera. Berriro pozik etor gintezke, olakoak entzutera. Goizetikan etorri da nere ondoko laguna, ni pixka bat berandugo, alnuen beranduna. Itzaldietan egin duzula, gaur sekulako jarduna. Jakin nahi nuke zer izan duden, bertan ikasi duzuna. Entzun ditut hainbat jende, zein baino zein hobeago, Australiana, Renokoa, enbido eta hor dago. Gero gainera txarriara nazen, kontzertuakin akabo. Lehenago ez nakien askorik ta, orain askoz gutxiago. Horrela izaten dugu eguneroko ogia, nahasten bada kultura, herria eta historia. Orain gutxigo omen dakizu, zer nolako memoria. Erabili aldute beraiek, hiztegi tekniko gia. Hiztegia teknikoa, eta nik utzik patrika. Teoria, hipotesi, haunitz dira aldarrika. Ta nik ezer ez nuen ulertzen, buruari aztarrika. Ta bapatean leitzar gazte bat, ikusi egin dut korrika. Nik karrera bat egin dut, naiz ez nagoen harina. Kilometroak gehiegi, ia mareatzeko dina. Azken metrotan mareatu
hartuta, larrinen bilen jakina, eta zeruan han ikusi dut San Miguelgo ama Virgina. Beraz gaurko korrikaldi horrekin ezin asmatu, onat heldu ta hain nekez hemen zaitut nik sumatu. Baina lasaitu gure artean beharko duzu esnatu. Hori erresa izanen duzu Alfonsokin entrenatu. Hartu nahi nuke berekin entrenatutzeko ditxa, horri biltzen da korrika, ta egiten du brindisa. Ark mantenua neurtzen baitu, profesional balitz gisa. Batzuk botila izaten dute, eta Alfonek kaliza. Gaztetan malda, gaztetan hau, hor maldetan, beti soarre, sota arre, beldurrik ez, zion maldai, ta egiten zion aurre. Orain ere hemen, hain pozik dago, ta egiten digula parre. Korrika etorri egin zen hau, iruritatik aralarre. Iruritatik onera, bidea nahiko estua, baina hemen lanerako bera izan da prestua. Gainera pozik dagola bera, ingo nuke apustua. Ore haundi bat da hartzea, bere anaiaren postua. Seguro hor, non bai jarri, egin zuten ponentzian, eta norbait fiatu zen gizonan inteligentzian. Baina ez dut nik asko ulertzen, naizta ibili pazientzian, segiten duen etxarri batar batek, hor Kastillan Palentzia. Nik ere lehen egin dut, zuk egin duzun galdera. Palentzian dabilela, beste batzukin batera. Hau agintzera joango zen ziur, orain dagoen partera. Hemendik ara inor ez doa, soilik morroi izatera. Euskaldunik ez omen
hormenpeko otoi, baina zuk orain begira, berze haunitz euskaldunoi. Xabier Irujo etorri zaigu, ta ez duzu ikusten doi, noski aurrenon ezote dugu, trampa hundiaren morroi. Hau morroia denik ala, nik enuke pentsatuko. Begira ze planta duen, gorputz sendo ez estuko. Bizarra ere luzea dauka, horri ezin eginuko. Ni Trump izan da bada ezpada, bera enuke xaxatuko. Begiratu, bai Irujo, pozik dago, pozik hemen, seguruenik doktorea unibertsitatean aurren. Eta renon dabiltzan hauexek, ez dabiltza inoiz erren, diru laguntzak kendu egin ditu, baina bakarrik Jaguarren. Renoko irakaslea ez dauka meritu gutxi, unibertsitaten barna bere karpetata guzi. Nik horrelako jende gehiago inoiz zenuen ikusi. Putzuz bestalde ikasten ditu eta hemen erakusi. Hemen sorpresak hartzean, ez zaigu gertatzen aiza. Gazte bat eta sagaseta, iduritu egin zait gaitza. Bera beiratu nolakoa den, gu euskaldunen bizitza. Zamartzen ezagutu egin behar dut, nik arizkungoa paisa. Jakin dut arizkun ongi, ezagututzen zuela. Inguruan lan batzuek ere egin zituela. Grabadora bat hemen sartuta, ibiltze omen zen horrela. Dokumentatzen ibiltzen zela, aita Zabala bezala. Egia da, ibili zen, bera hor luzai den zehar, ta mendioi, parajeoi, ez da inoiz ere mehar. Arakatuta aurkitu zituen, berdin urre eta zilar, noski joaldunak itxuren hortan, ez dute dokumentoik behar.
nik kontrara esateko, beretzako ez dut ezer, egin zituelakoar, hainbat magina lan eder. Bolantei buruz galdeketara, joaten zen mila bider, eta lan batzuk gaur bizi dira, hark egintzun lanai esker. Yo te escuchaba en el TV2, no daba, en el TV2 en la tele. En el TV2 no daba antes la tele. En la 1, sí. Lo de los solares. Sí. En la tele yo veía lo del Versolaris. Sagaz eta hemen dago, Markes edo duke. Zamartzen zaitzen dute, maitasunan truke. Baina lan hori zeinek egiten aldute. Merito dena ordu, bera Guadalupe. Nik ala ikusi dut, lehenago aspaldi, hemen hainbat lanetan, nola zaigunari, ni lehenara joan naiz erdi bisitari, bera da zaintzaile eta ateko zaindari. Bertzen zerbitzuan bizitza osoa, bera izanen dugu hemengo usoa. Bertzei laguntzeko sarri eman pausoa, gainera ekarri digu hain kafe goxoa. Kafea zeinek nahi du egin digu galde, tanik baietz esan du aurretik bazpare, oso goxoa zegon zu jarria zaude, pentsa edan dudala azukrerik gabe. Ta ondoan duenak maite iragana, noizbait egina zuen onerako plana. Ez aldugu ezagutzen bere gandana, nahiko intrigantea da hemen australiana. Intrigantea dela
diguzu kantatu, ni hortan ados nago mesedez barkatu. Izenik ere ez dakit, da hori da pekatu. Neri ez baitidate ezer esplikatu. Neri ez baitidate ezer esplikatu. Bere izena zein den erranen dut argi, zuk izan dezakezu hori horren garbi. Ilea txuria du izan daike ardi. Ema izena du baina ematen du barbi. Ema izena du baina ematen du barbi. Zuk esan duzu eta ez dut egin dudan, barbi ematen dula, emango aldu ba, baina beiratuz gero nere ingurura, hemengo inork ez du ken baten itxura. Hemengo inork ez du ken baten itxura. Egia hemen barbik ez dauka mutilik, ta egon beharko dugu guk nahiko isilik. Berai jarri ezkero beharra dina pilik. Personak maite ditu, baina denak hilik. Personak maite ditu, baina denak hilik. Hortan datu diguzuzuk datu mordoa, kontu hau geroz eta ilunago doa. Hilik maite ditula, baina nora hoa. Orduan izango da arkeologoa. Orduan izango da arkeologoa. Ondoko morenari behar zaio eskeni, demokrazia egitea bai zaigu komeni. Ariketa zaila bat ez aldu ipini. Nola egingo dugu guk hemen Guarani? Nola egingo dugu guk hemen Guarani? Hori ez nuen ikasi txikitan eskolan, ta orain ikastea ote dago modan. Nere egin beharretan gelditzen da kolan. Euskeraz ta bertxotan badaukat nahiko lan. Euskeraz ta bertxotan badaukat nahiko lan. Etzazula hori esan zure eman hemen mesedez, zuri egiten altzaitzu hizkuntza hori errez, ni berriz ibiltzen naiz beti hontan nekez. Paraguaioak jaten ditut, paraguaiak ez, paraguaioak jaten ditut, paraguaiak ez.
dakit zer erantzun hori adituta, txistea nahiko gordinala egin duta, zure platera dago erdi zikinduta, postrea janduguta aztuzazu fruta, postrea janduguta aztuzazu fruta. Ondokoarekin behar dugu abia, berak ez aldo ematen neska hain sabia, bere odoletan badu berako nasabia, baina non Kristo dago aizu Moldavia, baina non Kristo dago aizu Moldavia. Erantzun nahi nizuke, nik hori gaur klaro, baina nik hanka sartu baino lehenago, soilik esango dizut zalantzatan nago. Ba Euskal Herria baino iparralderago, ba Euskal Herria baino iparralderago. Kantatuko dugu guk hemen berso sorta, hanka sartzen aldugu ez alzaizue inporta, baina erruan hori hemen egia jota, hasierri beharko diozue guzti hori bota, hasierri beharko diozue guzti hori bota. Asierren kulpa dugu, ala izan dadila, saiatua delako pareko mutila, deitzen omen diote batzuk perejila, saltsa denetan dabil, saltsa gehion bila, saltsa denetan dabil, saltsa gehion bila. Bere ondokoa ere ez alda artista, hortxe ibiltzen zaigu errepide pista, ez zaioni bukatu indarraren diska. Ezurrak osorikan andoaingo ziklista, ezurrak osorikan andoaingo ziklista. Ziklista deitzera zuzara atrebitu, lehen aulkian eseri ta bertan gelditu, zenbat afaldu duen ezin konprenitu. Gaur jandako guztiak bihar erreko ditu, gaur jandako guztiak bihar erreko ditu. Bere ondoan dago gaur hemen nekean, eta ez naiz ni hasiko berai atakean, naiz sarri biltzen gara hortxe jotakean. Ni behingoagatik gutxi behar dut pakean, ni behingoagatik gutxi behar dut pakean. Mikelek ekarri du baztandik laguna, bakarrik ezin zuen joan ainurruna, ta txoferrek ekarri du ze txofer txukuna. Mikelek baino ardo gehiago edan duna, Mikelek baino ardo gehiago edan duna. Eman dio vuelta. Gracias.
Orduan, bigarren ariketa bikoitza izango da, Alfonek marrazki bat egingo du, eta bueno, horren inguruan pixkat kantatzeko eskatuko dizuego, eta bitartean, etxeko lanak emango izkizuet gairen bat proposatu nahi baduzue, hemen dakozue papertxoa, banak lantzeko edo kantatzeko hastia zaizango, baina bueno, batzuk aukeratuko ditugu, eta nahi duzunean, Alfon, hasi marrazten, eta, bueno, esto espera un poco. Eta idatzi behar. Idatzi ez da. Bai. Alfon dibuja, nosotros escribimos un texto. Alfon txukunari da, eiken bere lana. Baina ezin dugu asmatu, honek duen plana. Zen nolako eskuan lagunak daukana. Argi bila ezin gara joan bere gana. Nahiko artista ez alda, bagure Alfonso. Marrazkia egin digu, prezisoa oso. Nik ez dut ezer ulertzen eran behar dut kontxo. Zuk errantzazu arreta esango dizut so. Hemen atzeko etxea, daukagu San Miguel. Eta atea erretzen, norbait hor zaigu el. Hemengo pertsona hau dugun nahiko ergel. Hori egiteko badu horren beste gibel. Aralarko atea erre egin zuten. Baina berritu egin omen behar da aurten. Betiko ezerek ez du inoiz ere irauten. Ea zer nolakoa ipiniko duten. Orain haudeika dabil atea erosteko. Alde holan badago, hortxe berritzeko. San Pedrora deituta egurren eskeko. Gero idiakin ona berriz ekartzeko. Alfonso gerosi du kriston tratorea. Marrazkia egin zeiken pixka bat hobea. Kezaltzaitzu iduritzen bada dotorea. Zuk ikusi alduzu orkoidi parea. Hor daude erdi urdin eta erdi txuri. Egi esan idia horrek ez du iduri. Ostikoz jodioten txakurra dirudi. Nere irudimena ez dugu irudi. Idiagote dira edo agian behiak. Nik ez ditut ulertzen Alfonen ideiak. Honek marrazkiakin joiten ditu goiak. Edukiko ditunak gafatan odeiak. Talambrotuta ez du ainongi ikusten. Abstrazio horrekin dena du nahasten. Idiek ez dakit non adarrak dituzten. Non Kristo ikasi zuen gizonak marrazten.
horiek behar dute norbait ere itzain. Hemen etzaitez hasi eskua altxazain. Anaia jarri behar alduzu horren ordain. Horire beteko du postu hori bikain. Bueno, asmatu dugu zertzen marrazkia. Orai bete egingo da, keroko saskia. Esplikatu dugunez zegoen guztia. Bertze bat egiteko eman behar hastia. Intentzioa behintzat badauka gizonak. Egia esan ez dira ez urdura onak. Hilda daude niretzat hor dauden pertsonak. Aspaldi desagertu ziren hoien gonak. Zenbat ez urdura daude hortxe agerian. Zamartzen agertuak zirenak agian. Ibili eginen ziren hortxe igerian. Zergatik burutze bat dago horrerdian. Eta ziba batekin zerrari da hori. Seguro baduela hainbat kategori. Aurkitu nahi lituzke zur bat edo bi. Eta gurutze hori ez altzaio erori. Ez da hori xiba bat, hoi da pendulua. Aurkitzeko lurrean non egin zulua. Berak esango zuen mugiai alua. Eta gero da sortu ze eskandalua. Azken marrazki hori ez dut entenditzen. Erra emanikoa dela berak du aditzen. Erromatarrek ina ez zait iruditzen. Ez omen ziren hain gora inoiz ere ibiltzen. Gero eta zailago dago marrazkia. Eske bertan jartzen du nahi duen guztia. Aldatu beharko dugu gure abestia. Bai bestela kantatu behar dugu gaizkia. Iruditzen bazaizuek gai bat adinarekin lotuta. Bueno, alde batetik Lidiaren urtebetetzea da. Izena nola duzu? Lidia. Lidia. Eta bueno, badago baita galdera bat ere, 40 urte inguruko krisi horren inguruan. Nahi baduzue kontu horiek apur bat bertsoz kantatu.
Gaia paper batean digute paratu, aldez aurretik dira maira banatu. 40 urtek krisi haundita pekatu, baina hori ezin dut hemen esplikatu. 40 ez bainaiz oraindik aliatu. 40 ez bainaiz oraindik aliatu. 40 urte ez da, ez bat ere krimen. Lidiaren adina, hori ote omen. Zuria olkatzeko, hartuko dut baimen. Naiz nere erranari, ez erantzun. Naiz nere erranari, ez erantzun. Amen, nik pasatu nuen ta, pozik nago hemen. Nik pasatu nuen ta, pozik nago hemen. Zuk duzu pasatua eta iritsia, zenbaki huts bat sarri dugu kutixia. 40 borobila eta beresia, adina ezin izan sekula krisia. Hori baino gehiago delako bizia. Hori baino gehiago delako bizia. Buru austeak franko, baditu personak, eta batzutan hoiek ez dira hain onak, baina edozein adinez harritzazu bromak, hausi egin daitezke horrelako hormak. Pozik bizi zaitezke Lidia zorionak. Pozik bizi zaitezke Lidia zorionak. Hori esan duzu ta ipinita txuri, orain bere txamarra aurpegiz dirudi. Baina esango dizut komenita guri, naizta ipiniko den agian urduri. Abestu beharko zaio zorionak zuri. Abestu beharko zaio zorionak zuri. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Lidia, zorionak beti. A ver, beste gai bat, bai, hor da. Honetan ere zaituko gara bi eskaera elkartzen. Ezaguna da, San Miguelen irudia, konsideratu dela, historian zehar Euskal Herriaren zaindari, Mikel Deuna, historiaren Euskal Herriaren zaindari, baina bakigu baita ere San Miguelen
bueno, lapurreta bat egon zela, ez? San Miguelen santutegian lapurreta bat egon zela, eta lapur hura deitua izan zen Erik el Belga, bai? Orduan, hoize da gaia. Ia, ikurra edo simboloa den San Miguelen irudiaren kontrako eraso hori Erik el Belgak egindakoa, zer iruditzen zaizue, zer ekartzen zaizuen, zer etortzen zaizuen gogora, kontu hori gogoratzen dugunean. Gaur ez dugu izan hori landu. Enaiz asko fiatzen, ni Erik horrekin, zer egin ote zuen hark San Miguelekin. Iturengo arotza deitzen zena Joakin, berdin egin omentzun San Cristobalekin. Berdin egin omentzun San Cristobalekin. Arek egin nahi zuen horrekin bingoa, behintzat lapurra etzen izango gringoa. Malda bera pozikan kargaturik doa, San Miguel bizkarrean Erik bikingoa. San Miguel bizkarrean Erik bikingoa. Lapurtu zuen eta onartu beharko, bizkarrean hartuta etzun egin planto. Aralarren berantza abitu zelako, ziur nekatu zela lekun berrirako. Ziur nekatu zela lekun berrirako. Esplikazio erresa ez aldago hemen, berak arazo handi bat nonbait bazekarren. San Miguel lapurtzea, bere asmoa omen zerura igotzea, ziur nahiko zuen zerura igotzea, ziur nahiko zuen. Erik hori maltzurra zelako zeharo, lapurtu zuen lapurtu zuen beste, inor baino lehenago. Ta eskuz esku dabil urtetan luzaro, ta gaur egunez salgai Walapopen dago. Ta gaur egunez salgai Walapopen dago. Ez da urtetan izango inoiz emakurrik, hauxe esatean nik ez diot gezurrik. Seguru aterako zen beretzako urrik, San Miguel lapurtzeko ez dago lapurrik. San Miguel lapurtzeko ez dago lapurrik.
Bueno, orduan, ja bukatzaldera, nahi baduzue elkarriko plaka eta, bueno, agur bana, eta horrekin bukatu du. Gaua aurrerantz doa eta jada daukagunek mordoa. Pentsatu zazu anai parea jadanik lotara doa. Hortxe zutik jarri egin zaigu, famili Garzia handia. Nere usten hauek daukatena, joateko presa handia. Horrexegatik egongo dira orain joateko presetan. Presentziona edukitzeko bihar goizeko mezetan. Lasai ez dugu orainik bukatu, ez dugu erranakabo. Ez zaiteztela joan oraindik, jainkoa hementxe dago. Oraintxe sartu zara zu Mikel, kontu labain bustietan. Hemen kanpoan jainkoa dago, ialeku guztietan. Ez joateko ez diegu egin behar, guk otoi eta erregu. Joaten badira guk hemen lasai, pekatu egin aldegu. Naiz eta lotara joango diren taila emateko mezetan. Ziur gauean hariko dira idiekin amesetan. Egia da besteak ere hemen, ez daitezela gaur asper. Bukatzen hasi beharko dugu, ta hasi herri mil esker. Azken kopla bana bota eta bukatzea ja helburu. Bestela bihar goizaldera arte hemen jarraituko dugu. Beharko dugu bai hemendik orain, guk ere luze gabeate. Pozik joanen gara gu hemendik, zuek pozik ebazaudete. Afariontako giroa eta honen motiboa ni aipatzera ni joan. Berriro ere segizazue baita kontu serioa. Gerora ere jakin dadila San Miguelen balioa. San Miguelen balioa. Persona eta gizarte, elizata zenbat arte, elizata zenbat arte. Gaurko eguna ederra izan da,
bihotzean badut bake, eta egia erran berriz heldu, ere berdin bagintezke, ere berdin bagintezke.